Eguerdion atzo hasita, aste artez akabera, oraindik fresko dagonak ere, izango dun kalabera. Dantza saioa ikusi eta, asperretza itezen bera, bersolariok hasiko gara, orain gora eta bera. Hasia dago festa kontuan, eta batzuen garaian, batzuentzako ospirala ere ez omen da izan lasaian. Jeikita etorri dira onaino, ta tente irauten saian, batzuentzat da biharamuna, eta besteentzat jaia. Txupinazoan dertzen denean, aizerrune urduria, gaztenak nola helduenari, lehertzen zaion furia. Batzuk gaueztak besteak goizez, masail gorria zuria, ia bersoak lortzen dun eta bihur liteken zubia. Txupinazoa aipatu duzu ta Julio horren harira, orain 40 urteko lana nonbait omentzen ari da. Berreskuratu zituzten dantzak, ta ondoren Andrek tira, gauza jakina ohiturak ere sortu egiten baitira. Orain 40 urte nun dago, garai horretako sona, orduan borbonta magildantzen, berreskuratzea zer ona. Baina begira hain urrutian, jarri gabe jaramona, ez da aldaketa gutxio egin, orain 5 urtetik ona. Borroka latza izan da plazan ta berdin zubi gainetan, herri guzitan kontu berbera ohituraren ordainetan. Berdin da galtza, berdin da gona, ala zapiak soinetan, txintxarri hotxak segi dezala, nahi duten denen oinetan. Ohiturak doaz aldatzen eta, maiz ohitura txarrak urrun, berri batzuek sortzen dirata, lehengoak bihurtu lurrun. Ta gaur non dantzan ja horren bestez, ez gabiltzan hainbat lagun, ara orain
oraindik herri batzutan, dantzak ze pisu handia du. Aldatu den ohitura bakarra, ez da hori izan gainera. Halako plaza ederren jabe den herria baita bera. Lehen kara al sol kantatzen gendun, hort aurretik kalera. Alde derrean gaude gu aurten, itzaletik itzalera. Lehen eguzkitan jarduten ginen, barrua pozak alare. Orain hemen izkutatu xamar gaude baino egin jabe. Albaldin bada nahi genukela, saioa egin goitabe. Goxo-goxoan ta izkutatzeko moduko bersorik gabe. Plaza kanpoa eta barruan, ez daude hain aparteko. Baina graduen diferentzia bada bien bitarteko. Jendea zintzo eta patxadaz, adi garbi esateko. Tripa zorriak piztu artean, bazkaritara joateko. Janaria aipatu duzunez, ez da izango kaltera. Zentebaldeko eskaintzak pozik uzten du gure kartera. Horrexegatik jakin nahi nuke, kalkulu hori atera. Nor etorri den berso entzutera eta nor pintxo jatera. Pintxoak beti erakartzen du, horra mua, horra giltza. Baina jendeak itxura danez maite du bertsolaritza. Beratarrak oso zirikota, zibilizatu dabiltza. Denak maingueltan egongo ziren beste herri bat balitza. Baina aztertu behar dugunez, guk bertako panorama. Aska dezadan debaldeko den pintxoaren diagrama. Ni fijatu naiz nola joan diren, ume gazte nola ama. Gazte gehiago joan da baino, jubilatu entzat fama. Etziran denak gazteak eta, etziran zaharrak denak. Aparitzako omen dira jubilatuaren senak. Abes batzakoak dirangoak, edari eta jatenak. Eta txintxo aurrean dauzkagu lanik egin ez dutenak. Guk denentzako egin nahi dugu, bersotan ona arantza. Eta begira bersolariak egiten du mingain dantza. Kantatu ere egiten du naiz,
ez den tonuz aberatsa, baino bersoa erdian dago, ez dantza ez abes batza. Eta jaietan tradizioa, Julio ez da izaten merke, gaur bazkari familiarra dago horko mantel eta bankete, lengusu eta lengusu urrun, maimuelta handia bete, ta bazkaiak nork egin behar duzuek hemen bazaudete. Festa hasten da egun batezka, bigarren ez jarraitzeko, ta lanak nola uste oi diren aurrerago amaitzeko. Hemen jendeak gogoz dagonez, gure bersoak aitzeko, igual ohitura hartuko zuten telepizzara deitzeko. Telepizza ontzat joko duten, hortan zalantza badauka. Preparatuko zituzten gauzak eta batek daki zenbat. Nik berako familiak hemen ikusi ditzaket hainbat. Ta ohartzen ez gaur falta dala etxe bakoitzetik bat. Esango nuke salbuespena, horretan ez dela bera, bazkaria prestatzeak lana baitu nere arabera, ta beste okateko batek lan, naiz egin behar dun sobera, bat faltatzea ez da intxarra urtero ez bada bera. Ondo esan dezu modu horretan, partitu daitezke lanak, beti ez bada berbera eta parte hartzen badute danak. Bere zikina ere uzten du, ondo janak ta edanak, ta fregatua egin beharko du azkena iristen da. Naizta eskuzikinek ez duten, aldiro fairi beharrik, azkena iristenak egiten bado zer dauka batxarrik. Lan horietan orain artean, ez da aritu bizarrik, baino aldaketak behar dira ez dantzaritan bakarrik. Aurtengoa izango zan aldaketa urte, berako bazterretan pentsatzen jardute, dantzak berritu nahian fuego diardute, saioa itzaletan plazan egin truke, ta alkatea ere makina dute. Alkatea ere makina dute.
zuberantzeatak eta modu, doinu berri honetan egingo diogu, eta eleix bururik kantuz diardugu. Bersolaria da ongi egingo du, bersolaria da ongi egingo du. Bai bikain egingo du gutxinera jotan, berso eskolatik kanpaseta dagotan, zuek aize suertea ze alkate motan, txupinazoan ez altzun bersorik anbotan, txupinazoan ez altzun bersorik anbotan. Igua lutziko zuen, barruan gordetan, festak oraindik ere luzea eta hemen bersolaria edota poeta. Urrena izango da Julen Zelaieta, urrena izango da Julen Zelaieta. Julen izango dedan badaukat zalantzan, gainera ez ezkoan ere esperantzan, zen Julen joaten badaudan letxerantzan, nor izango da salsa guztitako gatza, nor izango da salsa guztitako gatza. Bersoa talkatetza jarriz konparatzen, bersoak bentaja du hasi naiz pentsatzen, ze alkate batek lana egin dezan zuzen, jakin behar du neurtzen ta improvisatzen, jakin behar du neurtzen ta improvisatzen. Alkate batek badu bere herria xeden, dena pentsatu behar du ongi eta xeden, eta komeni zaio arau eta lege, gu baino pixkat gehiago pentsatzea ere, gu baino pixkat gehiago pentsatzea ere. Maialen da persona hain dinamikoa, ohitura zarrekoa, baino ez etnikoa, bere bersoa gauza hain erritmikoa, alkate behartzen nukezuk hernanikoa, alkate behartzen nukezuk hernanikoa. Ze proposamen egin didazun Julio hain, enaiz aurkeztuko eta egon zaiten lasai, ni ez bainaiz herri bat gobernatzeko gai, ta hernaniarrek ere ziur ez dute nahi, ta hernaniarrek ere ziur ez dute nahi. Nik uste ez zarela zuzenean ari, tartuko luketela berria opari, baino hain lujan bio haize bersolari,
Alkatetza gutxi du hau lehendakari, alkatetza gutxi du hau lehendakari. Ikusten dut zirikan zer nola gazabiltzan, doaiak aipatzean nunbait komen izan, lehendakari izateko zuk diozun gizan, naio dut Nafarroko presidente izan, naio dut Nafarroko presidente izan. Pasatu zen maiatza, pasatu San Fermin, ta pentsatzen genuen berriz ere berdin. Naiz dagonarekin nik ez hartu atsegin, ez nago horren triste dagoenarekin, ez nago horren triste dagoenarekin. Zabal geratu zaizkit begi eta hau, beraz kontentu zauden naiz ta ez zeharo, gobernu bat badago gaurtikan harago, berria izango den ikusteko dago, berria izango den ikusteko dago. Ala izango dela eman du ordena, baina beteko duen hori da problema. Bai Maria Txibite orain dagoena, nere ustez bera da txarretan onena, nere ustez bera da txarretan onena. Ni aztertzen jartzen naiz Nafarroko soaz, azken urteak nahiko aldrebesak doaz, aukera okerrenakin beti bando joaz, beldur horrekin gero ta okerrora goaz, beldur horrekin gero ta okerrora goaz. Tai espartza ezaguna lehendik, orain urte kendu zuten abarrendik, ta orain ere atera duten ez hemendik. Ez zait gustatzen baino pena ematen dik, ez zait gustatzen baino pena ematen dik. Ura ondo egongo da nahiko pahots jaten, saiatuz euskaldunek sufritu dezaten, legeak debekatuz ta lana ematen, zukari ez diozu penikan ematen, zukari ez diozu penikan ematen. Naizta oker zuzentzen digun begirada, ta bestei ematen dien besarkada, espartza bai, espartza entzuntzazu bada, ez du ematen baino berso zalea da, ez du ematen baino berso zalea da.
Txibitekin kontentu dagola bastante, Juliok hori ere kantatu dezake, orain espartzarekin pentsa ze aguante. Julio somatzen zaitut oso tolerante, Julio somatzen zaitut oso tolerante. Naiz desberdinak diren gure fragantziak, tark dauzkanak nik ez dauzkadan antziak, naiz hitz ez da kulturez desberdin jantziak, ez dakar gauza honik intolerantziak, ez dakar gauza honik intolerantziak. Ia hariko balitz igandeko mezan, ara ze esan digun ulertu genezan, hemen kantatu ordez Julio hobezan, intolerantziana espartzari esan, intolerantziana espartzari esan. Ez da bera bakarrik delako jendetza, landu dut diskursoa eta landu dut pertsa, ez bek eta ez txapel etza zuen pentsa, presidente izatea da nere ametsa, presidente izatea da nere ametsa. Ene bersolai batek zenbat ambizio, Ambizio gabea ez da Julio, herriak ote zaitu jefetzat desio. ni aleginduko naiz serio, serio, nik uste dut jendeak hartuko nauela. Hemen proba liteke bozeto bezala, Ni politikara noa ez berso ez txapela, nor sartuko zenukete Julion papela. Ez da fiatzeko eta hori sinestu, eskerrik asko maialen zu beti hain prestu. jendea hartuko du narkotikan estu. Nik Nafarroa nahi nuke goxoki babestu, euskera bihurtuko nuke ofiziala. Justu espartzak nahi duen bezala. Bueno nahi badu ba egin dezala, Zuk leno esan dezu jaun jator bat dala. Euskara ofiziala Nafarro guzian, ala nahi genuke baino ezin ikusian. berdin Riberan ta Sakan Andaluzian. Egingo dute igualan Andaluzian, baino Nafarroan ez dago erraza. Lana egin behar du nork beraren kasan. Argatik presentatuko dut nere jolasa, Orain beste urte alperrik ez pasa. Zerbait aldatzen hasita berriz atzera. egingo baluke daudenontzat kartera. Zu bukatuko dezu besteren antzera. Ta horrek zer esan nahi nun noan pentsatzera, beste guztiek bukatu ohi dute ba nola. Pentsazazu gehiena ustela dagola. Pentsatzean duzu bide horretan nagola, Politika
gaia ontan apartatu. Hemen aldaukagu ba, altzaigu juntatu. Txarrak kantatzeko ez gaitue kontratatu. Pelota pixkat egin beharko genduke. Ator zurik ez dugu gaur ekarriguke. Nik barruan bat badaukat ta beste batzuke. Bagunera kutsi egin behartzen duke. Nik aztuta baineukan txuri gorriana. San Fermin kopiatzea da beste lana. Labadolak ebadu pixkateko plana. Seguru jantzi honek ohitura daukana. Baietz egiten didate asarre xamarrik. Horrek ez omen dula plantxatu beharrik. Ez duzuenik plantxatzen guri ez joadarrik. Festa gogorik bada ez da jantzi txarrik. Honezkero kanpaiak ta goxea ere bai. Pintxoak besteentzako jarri dira ta ai. Denak ustu dituzte eta guain daude lasai. Guk sabela utxita ez tarria ez blai. Ura jartzen digute bastante urruti. Zumak urtzeko lanak baita euskazu beti. Hemen sila bat jartzea komeni da aurki. Hau nola antolatu baldin bageneki. Hau baita plaza eder bat tabernaik gabean. Nahi dena bersolarien habilidadea. Hotelare itxita hoixe zangrabean. Coca-Cola bat hartu nahi ta zen nahi gabea. Bi tabernatara sartu ta biak itxita. Berak egia esan zuen basa mortu pintan. Eta ezin aparkatu haik genuen kinka. Hanedanak gaur daude maietan jarritan. Kaleak utxak eta etxeak betetan. Ta frigorifikoan zer dago gordetan. Langostino esparragoa eta txuletan. Maialenek dio hori jate hori dueta. Gure etxean ez dugu hainbat luzimendu. San Esteban eguna familizimendu. Guk esparrago batzuek ta pelar ukendu. Ez gaur beran hauekin bazkaldu bazendu. Joaten ustea ere ona izango. Alegia guri joan zaigula denbora. Azken agur batekin jaso zagun gora. Taia oroitzen den bersorik gerora. Berriro ere zegiro goxo, juntatu den babes ontan, alegina zintzoa izan da, zuek asetze asmotan, ta berso gaia badakizue, gezurra dela askotan, naizta oraindik fede pixka bat, badugun politikotan, herri egiten segiko dugu, holtzatik eta bersotan, holtzatik eta bersotan.
Na